Bai, mi esker legebiltzar burua. Bueno, ehundaka gaztek indignatuta adierazi dute zure hitzak ez daudela ondo, gazte kontseiluak esan du, sindikatuetako gazte asko atera dira ere kexu direla esanez, hauei ere esan behar diezu esageratzen ari direla eta kontestutik kanpo daudela zure hitzak. Eta bai, Arriola sailburua, Gaztelagun laguntza gehienak hiriburuetan daude, baina horrek arrazoi argi bat dauka. Alokairu merkatu pribatuaren eskaintza gehiena hiriburuetan dago. Punto. Argudio horrek ez digu gehiagorako balio. Baina hemen gaurkoan zalantzan jartzen ari garena eta kritikatzen duguna zuk esan zenuena da. Izan ere zure komentarioak argi uzten du gobernu honen ustetan 800 euroko alokairuak aurkitzen direla eta legitimatzen ari zarete prezio horiek. Eta arrazoiak argiak dira. Alokairu merkatu pribatuaren arloan existitzen den arazoa izugarri potoloa da, desfasea gehiegizkoa da jadanik. Etxe bizitza oinarrizko eskubide bat izanagatik ere negozio bilakatu da, eta horrek ekarri du alokairuen prezioen desfasea. Desfasea, deskontrola, arazo handi bat. Eta gainera, arazo hau modu individualean bizi baldin badugu ere ez da partikularra. Jendarte osoan eragiten du ez aurkitzeak alokairu prezioak modu justuan. Eta nik etxeko lanak egin ditut, zuk esan bezala ondo bilatu dut, eta bilaketa nire hirian hasi dut, Donostian hasi dut. Eta bertan aurkitzen dena ez da normala, Arriola sailburua. Lehen merkeenak ziren auzoetan, Loiola, Intxaurrondo, Altza, bertan aurkitzen duguna ez da normala. Badaude, 800 euroko alokairuak, bai, batzuk bai, baina nolakoak, zenbat etxe, zenbat kuartokoak. Estudio baten gatik 800 euro ordaintzea bidezkoa iruditzen zaizu? Eta norbaitek esango luke, Jesus neska, Donostiara joan zara, kairo, Donostia luxuzko hiri bat bilakatu da gaur egun. Baina eske hau ez da hiriburuen kontua. Getxon ere, udala, diru laguntzak ematen hasi da gazteek, bertatik joan behar ez izan dezaten. Beraz, gure hiriburu, hiri, auzo, herri handi zein txikietan bizi nahi dugu eta alokairuan modu duinean bizi nahi dugu. Baina gobernu honek errealitatearekiko duen disoziazioa asko zaratago doa. Eta esaten diren gauzak pentsatzen direlako izan ohi dira normalean. Eta gaur irratien esan duzu zure hitza kontestutik kanpo atera ditugula. Baina zuk esan zenuen ondo bilatuz gero aurkitzen direla 800 euroko alokairuak. Eta ezin dira aurkitu. Kasi misión imposible dira. Eta orain gutxi arte, Gazteria sailburua izan denak, behin esan zuen ere, 600 eurorekin bizitza duin bat mantendu daitekela. 600 eurorekin bizi, 800 euroko alokairu bat ordaindu, kontuak etzaizkitateratzen ez niri, ez inolako gazteri, ez elduri ere. Beraz, fokua herritarrengan jarri beharrean, hasiko bagina ikusten hau ez dela arazo partikularra eta errua ez dela alokairua aurkitzen ez duten horiena, edo prezio altuegiak ordaintzen dituztena, edo etxe kutre, zikin eta zarrengatik izugarrizko dirutza ordaintzen duten pertsonena. Ikusiko balima zenuten merkezurreko coach baten ariketak egin beharrean, ondo bilatzen badugu, aurkituko dugula esan beharrean, Arriola sailburua, zurea da ardura ere, zuk daukazu erantzukizuna hemen ezin ditugulako aurkitu etxe bizitza duinak alokairu pribatuan. Eta agian, tasa batean grabatu beharko dizut, egunero ikusi dezazun, eta jakin dezazun zein den gomendio ona. Ez utzi biharko gaur egin dezakezuna, Arriola sailburua, gaur egun bikaina izan daiteke behingoz alokairu prezioak mugatzeko. Eskerrik asko, Saez de Egilaz anderea, Arriola jauna, zurea daitza.